dezagun otoiz. Jainko jauna, emaiguzu zure zerbitzari hori gorputzaniletako osasuna, eta Maria beti bizkina doaksua laguntzaile dugula, atera gaitzazu bizitza honetako ilunaldietatik, eta eraman zenuko zoriona osatzera. Concédenos, Señor, a nosotros, tu siervo, salud de alma y cuerpo, y con la ayuda de María, siempre Virgen, ayúdanos a salir de las oscuridades de esta vida y llévanos algún día a gozar de tu reino. Zure semen Jesucristo, gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin batera, jainko eta errege bizi bairan, izaldi eta bizardietan. Amen. Apostoloen eginitatik. Jesus zerure igo ondoren apostoloak Orio mendira deritzanetiken Jerusalemera itzuli ziren. Hurbil bai dago. Larun batean egin daitekeeko bidea. Etxera iritsi zirenean, biltzeko zireneko goiko gelan igo ziren. Pedro, Juan, Santiago eta Andres, Felipe eta Tomas, Bartolome eta Mateo, Alfeoren seme Santiago eta Simon Zelotes, eta Santiagoren seme Judas. Guztiak elkarturik etengabe otoitzari emanak zeuden, emakume bakoitzekin. Jesusen ama Maria ere bai, besteen artean, eta haren zelideekin. Jaunak izana? Erantzun salma abestuko dugu, pozaren pozez gainezka daukat niko goa. Pozaren pozez gainezka daukat niko goa. Salmatzaileko jangoikoa. Zutik, abestu zaunaren bila. Aleluia, aleluia, aleluia. Jesucristo erantzi zalik, behar zu egitzen, haren behartzu izatetik, zure gabera zaitezten. Aleluia, aleluia, Jauna zurekin, eta zure espirituarekin. Jesucristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aintza zuri jauna. Handi hartan, Maria jeikieta bizi-bizi mendialdera joan zen, Judeako herri batera. Ta Zakariasenean sartu, eta Isabeli agur egin zion. Isabelek Mariaren agurra entzun zuen orduko, jauzi egin zion aurrak kalean. Isabel Espiritu Santuaz bete zen,
eta honela esan zuen oiu handiz. Bedeinkatua zu emakumeen artean, eta bedeinkatua zure sabereko frutua. Nondik nire jaunaren ama nigana etortzea. Zure agurra nire belarrietara iritsi orduko, hausi egin dit aurrak pozez sabelean. Zorionekoa zu sinistu dezulako, beteko baitu jaunak esan dizuna. Ordua Mariak esan zuen, haudi esten du nire animat jauna, pozaren pozez daukat nire barrena. Jainkoa bai da nire salvamena, ikusi bai du mirabe honen ezereztasuna. Doatzu deituko naute gaurdani gizaldi guztiek, handiak egin bai dizkita algustiguna. Santua da haren izena, eta haren errukia gizaldiz gizaldi beldur diotenen dana. Bere besoaren indarra erabili du, buru arroak suntzitu ditu, bota ditu bere aurkitik handizkia, eta gora jaso ditu ezen ezak. Ondasunez bete ditu gose zeudena, eta eskuntzik mirari asko zutena. Bere gain hartu du Israel, bere morroia, errukia gogora zaiola. Gure gurasoen alazien itzemana, Abrahami eta ondorengoen betiko esana. Abunak esana. Eskerrak zuri, jauna. Urrategiko amaren, ematen du, Urrategiko amaren etxean nindu gara, hainbat aldiz bezala eta gizarriz izan. Eta egun berezi batean, egun berezia gure fede tradizioarekin lotzen gaituena, eta herri historiarekin lotzen gaituena. Egun berezia horregatik, horrela oroitzen dugu, Elizaren hasieran bezala, eta hori da sakonki garrantzia duena, guztiak elkarturik etengabe otoitzari emana zeuden, emakume batzuekin. Jesusen ama, Maria ere, bai besteren artean. Zea da argazki ederra, ezta, Elizarena, Mariarekin, otoitzean elkarturik, guk gaur bezala, eta gizaldi, azkoitian egin den bezala. Mariarekin bat egin otoitzean. Duela 75 urte, garaiko azkoitiko eliztarrak eta herriak koroatu zuten irudi hau. Nunbaite, izaketazio iruditzen, nunbaite irakurri garai hartan, azkoitiak 6.000 biztanle zituela, baina koroazioaren egunean 15.000 bildu ziela. Eta 15.000 bien, izango danara ez, baina proporzio horretan, koroatu egin zuten irudi hau. Eta horrekin, azaldu zuten, biaiek zuten fedea. Eta Andre Mariaren ganako maitasuna, aspalditik zetorrena. Baina urte hura, dakigun bezala urte berezik izan zen, Andre Mariaren urte santua, Biomaditarrenak, bere zelulatzea, bezala nazionalistari, berez urte berezik izan zen. Eta urte hartan, egin zuten, horretireko ama koroatu zuten, horako movimentu bat zegoetako. Beste batzuk, kolazkoa, itxiarkoa, 2 urte geroago koroatu zuten. Hemen, urte hartan. Gu haien ondorengoa gera, horrek ere badu garantzia, gu haien ondorengoa gera. Doatzu, Andre Mariak esaten du bere kantuan, magnifikat kantuan esaten. Doatzu deituko naute gaurdanik gizaldi guztiek. Eta horrela, hitz profetikoak dira, ezta? Tunberri gandarena. Eta horrela, federen tradizio luzean, txertatzen dira. Ez bakarrik, azkoitiko fede tradizio luzean, Eliz osoaren tradizio, fedearen tradizio osoan, txertatzen dira hau egiten dugunean.
Hortan, Azkoitia Fededune leialak izan dira Jesusek berak utzintako doai honekin. Horra hor, zure ama esan zirenean, esaten da, idatzerik dago, itun berrian, horra hor zure ama esan zirenean, ikasleak, San Juan zan, bere etxean hartu zuen, ezta? Hau dena esaten dut kontuan izari, zenbat aldatu den feder giroa gure artean. Duela 25 urte, ospakizuna egin zen, aurrian egin zen, ordu setien izan zan buru, otzai emeritua orduako, eta hain zuzen hori esatezun ja orduan, horremeste urte, baina 25 badira. Aldaketa handiak izan zirela, fedearen beherakada eta fedea eta Eliza alde batera ustea. Eta orduan, berak, eta gaur nik esaten dut baita ere, bada zerbait aldatu ez dena. Eta da, Andre Mariaren ganako maitasun beroa, lehiara eta zenera. Hori ikusten da, urrategiko egunean, eta jendetzabiltzen dira. Nebetzate gauzua dago argi eta garbi, urrategiko amaren ganako maitasuna eta konfiantza lehiara mantentzen dugu bitartean, ez dugu galduko fedea azkentik. Izan ere, Andre Maria da fedearen zerbitzari. Eta bidera dugu. Eta hori mantentzen dugu bitartean, fedea mantentzen. Gaur, nik uste dut, bizigeran mundu giroa, itxaropena eskatu behar digula Andre Mariari. Itxaropenik gabeko, zantzun setiene, duela 25 urte. Itxaropenik gabeko maitasuna ez da egiazko maitasun sendoa. Eta egia da, horregatik eskatu behar dugu gaur itxaropena. Gazak arnasak entzen digu ez da, hango irudiak ikusita. Baina aldi berean egia da, munduan argi bat ere piztu da, solidaritzaren argi bat piztu da mundu osoa. Beraz, guk gaur ere, zin dugu hau, ospaktu nabeli kontuan izanik, oroitu nahi dugu hango Gazako parrokia, famili santuaren parrokia. 250 errefusiatu dauzkate barruan, eta ekaten ditzen dituzte. Hango parrokia, eta hango parrokoa, Gabriel Romanelli. Gure haintzat egingo dugu, gu gaur, ospakizun pozgarri dutan, egingo dugu diru eskea. Juten da zuzenean Gazara zita, zerregidarik, no? Jerusalena bai. Eta handikan bideratuko dute laguntza hori Gazako parrokiari laguntzeko. Hori eskatu dezaguna, gure itxaropena izan dezaguna, ezagure mundu honetan, ezagura itxaropena eta fedea galdu. Hori galtzen adoian izakia galduta dago. Orduan hori ezagura galdu, eskatu da nigo Andre Mariari. Eta gero, baita ere asmo berezia izan dezagula, baita ere gure gaxo entzat. Gaxo daudenak, sentitu dezatela, jaunaren, Andre Mariaren, babesa, eta haiek ditugu baita ere bihotzean neza honetan. Es una Eucaristía, ¿verdad?, que celebramos en el bodas de diamante, diríamos, de la coronación. Por cierto que la Virgen hoy lleva la corona que le pusieron. Es la original, que se pone pocas veces. Por lo tanto, es el aniversario de la coronación.
que se inscribe, a mí esto es lo importante, que se inscribe en la larga tradición de la fe de la Iglesia y en la larga tradición de la fe del pueblo de Azcoitia, ¿verdad? Porque su imagen en la Iglesia pues ya son del siglo XVII. Por lo tanto, pues para nosotros es un momento de engarzarnos también en esa tradición de la Iglesia, ¿verdad? Y en la tradición de la fe. Y ahí está María, ¿no? Hemos leído ese texto que es precioso del Nuevo Testamento, en los Hechos de los Apóstoles, donde están los apóstoles reunidos en el cenáculo, esperando la venida del Espíritu. Están ellos, los apóstoles reunidos, algunas mujeres, porque también había mujeres que eran discípulas de Jesús, algunas mujeres, y ellas, por supuesto, María, la Madre de Jesús. Dice, ¿no? Es una imagen de la Iglesia preciosa, y es lo que la Iglesia ha cumplido a lo largo de los siglos, ¿no? Reunirse en torno a María para servidora de la fe, para mantener la fe, la esperanza, y poner bajo sus pies y en sus manos, pues aquello que necesitaba, ¿verdad? Pues esto el pueblo de Azcoitia lo ha hecho también a lo largo de los siglos, como digo, dentro de la tradición de la Iglesia. He ahí a tu madre. Pues eso, y el discípulo le acogió en su casa. Y ahí en la entrada pone que esta es la casa de María, la casa de la Iglesia, pues en tantos sitios. Aquel año de la coronación era un año santo mariano. Y fue el año de la proclamación del dogma de la Asunción por parte de Pío XII. Y entonces la comunidad cristiana quiso hacer un gesto aquí en Azcoitia. Luego, poco más tarde, en otros pueblos alrededor. Ver esta jarraín de esta labor de Eucaristía, sin mentormena egitís. Gauza guztien jabea, zeruaren eta lurraren egitea. Sinisten de Jesucristo, haren seme da, gugatik hileta piztu zara. Sinisten de Espíritu Santu, ta Eliza Católico Santu. Egin dezagun otoiz. Zuzentasun eguzki zeran Jesus, Maria zure ama, egun sentia bezala etorri zen zure aurretik. Egizu zure argiak argiturik gabiltzala beti. Eskari ezaiogun jaunari. Entzun abez jauna. Jesus guztiz ona, gurutzean zintzilik zeundela, Maria amatzat eman zenion Juan apostoloari. Egizu, haren seme alaba zintzo bezala bizi gaitezela. Eskari ezaiogun jaunari. Entzun abez jauna. Elkar maitasunean agindua eman zenigun Samarian ona zaren Jesus. Gazan dagoen parrokia horitzen dugu. Elkartasuna erakusten jakin dezagula eta Palestinako herria babestu dezagula. Eskari ezagun jaunari. Entzun abez jauna. Zure ondoan ikasleen talde zabala bildu zenuen Jesus maisua. Azkoitiko kristau elkartea zuri lotuta mantendu gaitezela eta Azkoitiko herria berenkatu dezazula eskatzen dizugu.
Eska diezagun jaunari. Entzun arren jauna. Da hori, bakea dugu bihotzean, bake beharra, eta esan dugun bezala gaxoa. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Te pedimos, Señor, que estas ofrendas, por tu gracia, nos convierta a aquellos que celebramos la memoria de María con el nombre de tu Rey, haga de nosotros también para ti una ofrenda viva a tu servicio. Jesucristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Jesukristoren gora bihotzak. Jauna dauzkazu. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egokida eta zuzen. Egokida bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nuna eta beti zuri eskerrak ematea. Jauna, aita guztiz santu. Eta zu behar bezala bedeinkatu eta gorestea, Maria Birjina urratrenko izenarekin ospatzen dugun egun honetan. Berak zure hitza bihotz garbiz hartu zuen. Bere Birjina sabelean sortu eta Elizaren hasiera prestatu sortzailea mundura ekartzen. Berak gurutze ondoan jainkozko maitasunaren testamentua harturik, Kristoren heriotzaz biziberrira sortutako guztia,
bere seme-alabatzat hartu zituen. Berak bat egin zuen bere otoitza ikasleanarekin, apostoluak zuk agitutako espirituaren zai zeudela. Eta horrela Eliza otoizlariaren eredu bihurtu zen. Zeruetara jasoa izan ondoren, erromez doan Elizari ama maitasunez laguntzen dio. Eta Elizaren pausoak gidatzen ditu, jaunaren egun handia etorri bitarte. Horregatik santu eta ingelu guztiekin batean goresten zaitugu, beti eta beti abesten dizugula. Santu, santu, santua, nire guztien jauna. Santu, santu, santua, nire guztien jauna. Osana, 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 Benedicatua da, zeu goienetan, jaunaren izenean, datorrena. osana, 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 osana. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi hartu haudek, zure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zikoa da, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien izanez. Hartza zuen eta jan guztio kontatik. Hau nire gorputza data, zuentzat eman dela. Afalondoan berdin kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta eran guztio kontatik. Hau nire ogoraren kaliza data, itun berri eta betikoaren ogora. Zuentzat eta guztientzat, pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau neure oroikari. Hau da sinismenaren misterioa. Eta Kristus zerana jauna, zu berriz etorri arte, aurreku hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen heriotza piztuera gogoratuz. Biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizu. Zuri eskerrak emanez aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzteko. Eta aparte eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzara.
izan gogoan jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zelde izan. Eramazu maitasun osora, Leon gure egitezkontuarekin, Fernando gure gotzalearekin, Gazan dagoen Kristo elkartearekin, eta zure herriarekin batean. Gogoan izan jauna, guk gaur oroitzen ditugu gure senideak mezapsiranen irakurri direna. Eta gure bihotzean doztagunak. Bihotzean zure semearekin bat egin ziren ezkero, piztuera beren berarekin bat izan daitezela. Eta endako gure senide guztiak ere argitzazu zeure aurpegiaren argitan. Erroki izakizkigu arren gu guztiok betiko bizia iritsi dezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia Boatxoarekin, haren sena Jose Eskartuarekin, apostolu eta martir izanarekin, eta izan guztietan zure arizkide izan diren guztiekin. Haiekin batean gore zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, Honekin eta honekara, zuri gaita jagoikoa guztitururik, Espiritu Santuarekin batera, ospeta entza guztia, izaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak agindu erakusiari jarraitu, indurgabe kanta ezagu. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan beti zure izena, etor beti zure reinua, egin beti zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun hobeako ogia, bakarru gure zorrak, guk ere gure zordunak, barkatzen diegu ezkero, ez gaitzazu utzi tentatian egozen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik. Eta eman duzu partea gure egunotan. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluen parte Jesu Kristo. Nire parte ematen. Begira zeure izaren sirizmenari, eta mundua duen beharri, eta zure gogoa den bezala. Eman munduari partea eta bizari batasuna. Errege bezipen ziren izan eta Amen. jaunaren partea beti zuekin. Eta zure espirituarekin. Eman diezaiogun partea elkarri. Jainkoaren bilosa. Zukentzen dezu munduko pekatoa, errotik bakuna. Jainkoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatoa, errotik bakuna. Jainkoaren bildotza, zukentzen dezu munduko pekatoa, nahi duzu bakea. Ona hemen jainkoaren bilosa. Ona munduko pekatua kentzen du zoriotsuna. Ona maila deitua. Baina, niekin aizik zure letxera sartzeko, baina zazpit bat eta zentatuko naiz. Jauna
sartze bitartean Jesus maitea zen abestuko dugu. Jaun hartzeko ez moitu zuen tokiatik, eta zinunaren dikungo gara, beste bat zutzeka geratuko da, eta dugu zezera, banatuko. No nos podemos del sitio, ya repartiremos la comida. Jesús, María, Zeruko sakramentua harturik, zure bihurtzonari arrena eskatzen digu jauna. Maribertinan batzuaren oroitena urratiko izanaren poziko ospatzeko, no? Izan egitezeraren antzera, salvamen historiaren zerbitzari deditu.
Después de haber celebrado la Eucaristía, te pedimos, Señor, que aquellos que hemos celebrado la memoria de María en su advocación de Orgati, seamos como ella, siervos tuyos y agentes de la buena noticia de Jesucristo. Jesucristo, pure hambre, y cartes. Amén. Ala dio barroiu manaitu. Alde batetik, bukatzen dugu hau, baina sozietatekoak prestatu dute olako zaudete. Danak zaudete inbitatuta, ez dago behin dut. Inbitatuta zaudete. Beraz, batzuk sozietatea bertan, badago tokia, 60 lagunentzat, eta beste 2 mai edo hemen frontoian jarriko dute. Beraz, egin duten mesede hori, hartu dezagun, eskaintzen diguten, ezta? Bestetik, frontoiaren pareta honen kontra, jarri ditugu mai batzuk eta, esposizio modula, gordetzen diran, oroigarriak, egun hortako oroigarriak, eta gero, hor daude, ikusteko moduan, nahi dutena. Gero esan nahi dizio aurten, urte berezia da, alde batetik, hori, horretegiko, 75. Kolortzen urtea, ez da, urte muga. Eta, nola bai, gure jubileoa, ez da? Baina, gure Elizbarrutian ere, jubileoa da. 75 urte baita den, Elizbarrutia ere izana, gurea, Donostikoa. Eta, Eliz Unibertsalian ere, jubileoa oskatzen. Orduan, pentsatu dut eta pentsatu dugu kontseiluan, eta iraunkorrean, urriak 19 ospatzea hori. Egun hau, baino herrian, duela 25 urte, Don Genaro, Eukaristiaren sarreran, esan zuen, 3 aldiz, jaitsi da, Virgina urrategikoa herrira, ez da, 3 aldiz, gaur orduan, gaur, beste 3. Ia, mendikan 25 urtera ere, egiten da. 25 urte hori pasabila, eta orduan, guk ere, Virginak etxiko dugu. Urriak 19. Eta, ospatuko dugu, horrekin batera jubileoa. Gotzaile izango dugu buru, eta, joango bera esaten da, baina gaur esan nahi dugu hori, ez da? Edarkin, jauna zuekin. Eta zure espirituarekin. Erenka zaitzatela jokoikoa guztiuna, aitak eta semea, Espiritu Santuak. Amen. Bukatu horretik, azken aurra, Andre Mariari urrateiko amanen abestuko dugu. Gloria
Mucha gente que ha venido, ¿no? Sí. No le veo. Eso no. Yo le veo. Yo le veo. Muy buenas. 가만, 아니, 보치에 있어서 좀 밥을 왔더니 보치가 아, 보치가. 밥을 하겠네. 수업이 나가는 Yo que resuelvo, ¿qué haces? 보치 맞아요. Hay que ser terminado. Cuando preguntaban cuántos eran, Vale. conocían. Más o Por menos, ahí, ¿no? más o menos, Sí, ¿no? sí, sí. Te he visto, algún momento te he visto, digo, algún momento te he visto un poco como mal. No. No. Bueno, se lo dices tú, ¿eh? Esto da, a ver, va. Vale. ¿Hablas de él? Aún anda que lo futuro. La caja déjala porque habrá que a recoger las otras para meterlas ahí. Sí. No, luego tenemos que recoger eso. Por eso, No lo vamos a colocar, ¿eh? Pero ponerlo aquí en vale. algún sitio bien, porque hay que bajarlo. Y ahora te... Ya. Vale. No se agarra mucho. Claro, pues, uno... Un poco sentimental, pero bueno. Sentimental. El coro viste mucho.
Mucho. Sí, sí. Bueno, tendremos que llegaría a tocar, ¿no? Ahora voy yo. Termino con esto. Si hay que quitar la corona, le ayudaré aquí a esta mujer. Pero luego quitamos, ¿eh? ¿Veis? Luego. Ahora. A la vista, todo. Yo. Abbiamo utilizzato la politica. YouTube, Azkoitiko parroquia. Falta la bolsa, con todos los documentos. En el coche. A ver si está. Ahí va.